Ikusi duzu ez zoragarria dala, Baionako museoan aurkitu dezakezuen erakusketa hori, perlak ala ez irabazi Serrano. Ederrak diamantiek izan daitezke bai, egia esan, ni neu joateko prest, honelakoek etxien ikusti benetan plazerra dalako. Plazerra hundia dalako, ez alda, Enrique Soazua? Ba, egia esan ez dut ikusi, baina bai. Gauza aldo dute, baina Baionan izan da merezi duela, seguru. Oso, ongi, nagore Iberri, arratsaldeon. Berdin. Nik uste dut oberena izango dela Enrique Soazuak zua aurkeztea eta matematika eta zer nahastu behar ditugun gaur jakitea? Bueno, Nagore ekonomilaria da, garaian, ba, bera, lizentziaturan zegoenean, Jose Ramon Uriarte, gurekin egon zen, oindala urte bete edo, hizkuntza orekari buruz, zelan zen, bai hori, hizkuntza anitzen orekari buruz hitz egiten egon zen gurekin, bueno, bera izan zen bere irakaslea, eta Nagore oso ikasle bikaina zenez Sarrikon bidali zuten Kaliforniara. Egon zen, Kalifornian San Diegoko kampusean doktora dutza egiten, handik Barcelonara etorri zen, Pompeu Fabran egon zen 6 urte ez edo, eta ja 2012tik ona, azkenengo 4 urtetan berriz ere Sarrikon dugu. Eta, bueno, bakizuen ez, ekonomia, jokoen teoria, matematikarekin interfase oso potoloa duela, eta, bueno, Nagorekin hitz egiten, galdetu nion, bueno, zer egiten duzu, ez azkenean hori da, zintzile batek besteari egiten dion beti lehenengo galdera, eta komentatu zidan, ba, bueno, orain egiten ari diren, ba, genero desberdintasun, ero berdintasunaren kontuaren inguruan, matematikaren arloan zer nolako datuak biltzen ari diren eta zeintzu diren beraien ondorioak ikuspegi guzti zientifiko batetatik. Beste iritzi personalak, ero nolabait azalpen soziologikoak edo ikuspegi politikoak alde batera utzita, beraiek ekonomilari eta jokoen teorian espertuak diren neurrian, arazo hori aztertu dute, ero gai hori aztertu dute matematikan, genero desberdinek zergatik erakusten dituzte emaitza desberdinak, askotan ja txikitatik, ez? Nola agertzen da matematikaren arloan generoaz gaitezen aseratik Nagore? Bueno, ba, emaitzaek deigarriena da azken finean neskata mutilek oso txikitandik, nahiko txikitandik emaitza diferentea lortzen dituztela. Eta hori ikusi da proba estandarizatutan, estatu batuetan badaude bi probaneko estandarizatu nazio mailan egiten dianak, eta batean ikusi dute 9-10 urtetan eta 13-14 urtetan egiten den proba batean ja dagoeneko hor diferentziak agertzen diela. Diferentziak esaten dugunean beti dira mutilen aldekoak, hau da mutilek emaitza hobeak lortzen dituzte neske baino. Eta gero, bueno, gertuago gertatzen tokatzen zaigun arlotan, adibidez hemen Pisan ere emaitzak argi daude, matematikako arloan mutilek emaitza hobeak lortzen dituzte. Adin tarte beraz ari zara? Ez, Pisa egiten da 15 urtetan, eta estatu batuetan ikusi dana da 9-10, 13-14, eta gero estatu batuetan dago hemengo selektibidadearekin, bueno, lotu daiteken proba bat, baitaren nazio mailan egiten dena, batxilergo mailan, 16-tik 18 urte bitartean, eta hor ere agertzen dira genero diferentzia. Orduan nahiko, bueno, leku askotan eta proba diferenteetan. Adinari buruz, gauza interesgarria badago, karo, galdera da, noiz hasten dira, ez? Badakigu 9-10 agertzen dira, baina noiz hasten dira. Estatu batuetako lan bat badago oso interesgarria, 20.000 ikasle jarraitzen dituzte, lehen hezkuntzako lehenengo urtetik, hau da, 6-7 urtetatik. Eta ikusten dutena da, 6-7 urtetan ez daudela diferentziarik. Baina 9-10 urtetarako ja agertzen dira, orduan lehen hezkuntzako bigarren edo erdialdeako ja agertzen dira, eta hortik aurrera ja beti hor daude, eta hor gelditzen dira. Baina garrantzi bat esatea beti proba estandarizatutan dela, zekero etxera gure lagun SMA labak eta etortzen denean, notak neskak zein mutilek, onak dituzte batzu eta txarrak beste batzu, baina ez da bain beste alde, ez da? Bai, bueno, horregatik egiten dut bereizketa, ez da, eskolatik ekartzen dituzten emaitzak, ez dute zere, bueno, ikusi da, gainea, ez dute zergatik oso lotuak egon beharrik, gero proba estandarizatu hauetan egiten denakin, ez da? Egia da, orokorrian neskek nota hobeak ekartzen dituztela, matematikan, ez dago argi, eta esaten un proba hau adibidez, 20.000 ikasle jarraitzen dituztenak, ez zian proba estandarizatuak hainbeste. Baina proba estandarizatutan argi dago diferentziak hor daudela. Gero egia da, proba estandarizatu eta ez estandarizatuen arteko diferentziak ere, eta genero diferentziak horrele badaudela.
hor beste arlo batean. Nuzuko niburuz artikulo bat idatzi duzu, bai. Artikulo honetan zia ondorio ez dut zuzera. Artikulo honek oso goza berezia aztertzen du, eta da, lehiak matematikako... Artikulo zientifiko bat, ez da, iritzi artikulo bat, da, ikerketa bat, kuantitatibo bat egin ondoren, ez? Nire galdera hortik doalako bebai, orain erantzungo duzulako galdera hori zalako bebai, agian hipotesiren bat egin dezakegulako guztiok hasierako erantzunaren arabera zerbait gerta daiteke. Nau, 9 urtera arte hau pasatzen da edo umetan, eta gero ez, ba ez dakit neskoi animatzen gaituzten asko hau egiten, nahi dut esan, zientifikoki nola lantzen da hau, da... Bueno, zientifiko entzat, beharrezkoa eta ezinbesteko da datuak. Bale, orduan, asgaitzen hortik. Badago Madriden proba bat, matematikako proba bat, ditzen dena udaberriko proba, lehiaketa bada. Orduan, baitare, kontutan hartu behar dugu... Madriden badago, Mexikon ere bai, baina hau da Madri Espein. Madriako komunitatean. Proba hau, matematikako da, baina lehiaketa bada. Orduan, hor ere, hortaz ere hitzen genezake genero diferentziak eta lehiaketan ez da, baina, bueno, kontutan hartu ezagun. Hau da Madriden egiten den azterketa bat, baina ditzen da lehiaketa bat. Eta hemen hartzen dute parte 5 eta 6. Mailakoak lehen hezkuntzakoak, beraien artean lehiaketa badago, ezin dute lehiatu 9-10 urteko umeak 16-17koekin, beraien materiala oso diferentea delako, ezta, edo jakintza maila. Orduan, alde batetik daukagu lehen hezkuntzako 5 eta 6, gero ditugu DBH-ko 1 eta 2, DBH-ko 3 eta 4 eta batxilergoko. Orduan, 4 lehiaketa. Entzun zezu hau zabat, hemen lehiak eta hortara nola iristen dira? Bale, eskolatik iristen dira. Eskolatik. Eskolatik iristen dira. Eta eskolan egin dute aurretik beste lehiak? Orduan, politia duna da lehiak eta honek ditula bi fase. Lehenengo fase haiten da eskoletan. Eskolako irakasle ardura dunak, bere umei eskaintzen die, eta azterketa edo, bueno, proba azkenean azterketa bada, matematikako azterketa bada. Eta badakite edo zein kasutan aurroiek lehiak eta baterako froga egiten dara direla. Bai, oso konstiente dira. Egia da, eskola batetik... Azte baragarri hori dalako lehiak eta da. Lehiak eta da, bai, lehiak eta parte hori da. Orduan, lehiak eta honetan parte hartzeko eskola bakoitzak bere irizpide txikiak izan dezake, baina proba berdina da. Hau da, eskola batek egin dezakena da, klase guztian eman azterketa, eta onenak aukeratu, edo ja, irakasleak identifikatu aldin baitu zeintzu dira onenak, aiei eman. Hori ere, ikusi dugu eskola batzuk egiten dutela. Modu guztitara, eskola mailan hartzen dira hiru onenak. Maila bakoitzeko, da, 5-6 mailako on, hiru onenak, eta bar. Eta gero, egun konkretu batean, Madriden, hau konflutenseak antolatzen du, larun bat batean etortzen dira ja guztiak komunitate mailan, regio mailan ja konpetitzea, ezta, lehiatzea. Eta ikusten duguna da, lehiaketa honetan bai lehenengo fasean eta bai bigarren fasean, eta maila guztitan, hau da, 9-10 urtekoekin hasi eta 17-18 urtekoekin hasi, mutileko beto egiten dutela neskek baino, emaitza hobeak lortzen dituztela. Bai lehenengo fasean eta bai bigarren fasean. Hau da, bai lehiakortasun gutxiago zeukan fase horretan eta bai lehiakortasun maila handiagoa zeukan fase horretan. Eta guri atentzioa ematen diguna, eta guk horregatik nahi genuen hau begiratu benetan, atentzioa ematen duna da baita ere, lehenengo fasetik, bigarren fasera, diferentziak areagotu egiten diala. Hau da, guk hori... Neska gutxiago pasatzen direla bigarren fasera. Hori oso argi dago. Hau da, azten da, lehenengo fasean, parte hartzea da, 44-45 gutxiura eran neskak eta gainontzekoa mutilak, bigarren fasean 35%a jesten da, nesken presentzia, eta irabazleen artean, eta hori da atentzio gehiena ematen duna, 13%a bakarri da nesken. Eta hau, organizazioari berari ere, arduratzen du pixkat, edo behintzat atentzioa ematen dio. Baina, guk ikusten genuna hori da, ez? Gustaren zitzaigun, azterketa gustaren zitzaigun, proba gustaren zitzaigun, zazken finean, formatu bera da, denbora berdina da, azterketa estilo oso antzekoa da, eta aldatzen duen bakarra da hori, ez? Zure eskolanea izan konpetitzen, matematikan, edo jaizean, regio mailan konpetitzen, eta ikusten duguna da, genero diferentziak areagotu egiten diala. Eta hori, lotzen dugu, lehiakortasun... Bitsi, Arbelean ikusten da, Madrideko lehiak eta horretan euskera ziraztu dutela Arbelean. Harrikoko nitzake. Bertako txapelduna jantzelako. Proba hon, Madriden egiten da... Divergentzia bat dago, ez? Osea, divergentzia, distantzia areagotu joaten da, amar urtetik, 17 urtera, eta zenbat eta aurrera goioan lehiaketan distantzia areagotu egiten da. Fasearen adibidez, ikusten duguna hori maila guztietan gertatzen da. Maila guztietan batera. Lehenengo mailatik bigarren, lehenengo fasetik bigarren faseko diferentzia onditze hori maila guztietan. Maila guztietan, bedatzi, amarurte adintarte guztietan gertatzen da. Sekulako jakiminarekin nago, ez dakit aurreratuko nahien, sekula nola maitzen den. Zientifikoak izan dugu datuak aztertzen duzuela, susmoa zegoen, eta ja datuekin komprobatu duzu horrela dela,
ez dakit datuekin zergatia atera daitekeen. Ba, zoritxarrez ditugun datuekin ezin dugu ikusi mekanismoa. Ezta, gauza bat egin nahiko duguna da, eta gilean utziko digute oraindik aurrerago, aurreko, guk edizio bat aztertzen dugu 2014ko hori ez dut esan, baina edizio hauek urtero egiten da. Orduan, nahiko genukena da, adibidez, kuestionario txiki bat pasa, enkuesta modukoa, eta ikusi nahi duguna mekanismoa. Ze mekanismoak, bueno, zuek pentsatu ditzakezue baita ere beste mila, ezta, baina bat izan liteke, ba, norbeak atxikitzen dion balioa horri, ezta, izan liteke neskak eta mutilek, ba, balio oso diferentea atxikitzea horri, preparazio maila, gurasoen gandiko ba, laguntza edo bultzada, ez da? Mekanismo irakaslearen bultzada, ez nahi dut, hor, bueno, ba, umeak dienez, ez da norberaren abaizik eta gurasoek eta beste agente batzu daude. Orduan, interesantea izango litzateke ikusten mekanismoa nundikan doan, baina zoritxarrez oraingoz ez daukagu ba, emaitza argirik interpretazioari buruz nundik ateratzen dian diferentzia. Beraz, ez daukagu ere nola jokatu esateko biderik edo modurik edo bai, jokatu beharko genuke gutxienez gure lesa. Sozializazioak zeresana edo zerikusia dula hor argi dago. Guk egiten dugun azterketan edo ditugun datuetan ezin dugu hori ikusi, baina ikusi da adibidez, ba Pisako datuetan, ez? Pisako datuetan ikusi da sortzen baldin badezu eta badaude horrelako indizeak, ba genero indizeak, ezta? Ba neurtzen dutenak adibidez herrialde batean emakumearen ikasketa mailak, emakumearen lan parte hartzea lan merkatuan, horrelako indize batzuk sortzen baldin badia, ikusi da herrialdeen arteko diferentziak esplikatu daitezkela negatiboki indize honekin. Hau da, orduan eta indize altuagoa izan generoarena, diferentziak, mutilen eta nesken arteko ba, errendimendu diferentzia horiek txikiagoak direla. Orduan, sozializazioak zer ikusia dula, bai, hau da, hor badago, ez dut esaten ba, hori, esplikazio bakarra danik, ezta? Baina horrek berez ez du buelta emango, honek guztiak, izan ere orain unibertsitatera emakume gehiago iristen da, doktoreak edo katedradunak, pentsatzen horre ere buelta ematen ariko zaiola, oitu gara katedradunak eta denak gizonezkoak ikusten, irakasleak ere bai, unibertsitatean, ni naiz unibertsitatik pasatu zaharra, eta baina orain horre ere buelta poliki-poliki ematen ariko zaio, ez? Bai, hau da, sozializazioa ikusi daiteke denbora kuestioa bakarrik ez, baina honek uste beste gauza batzuk ere egin daitezkela, ezta, sozializazioan. Baina bai, nahi dut horrek Enrique galdetzen zian, ez, zer da, belaunaldi baten kuestioa bi, ba, ez dakigu, baina horrek ez duzu nahi ez dara denbora kuestioa danik eta zer ez egin ez daitekenik, ezta. Agian, ez ordaindu beharko dalako maila akademiko alde batetik eta lehiaketa, bai. Bueno, nik nik oso argi ikusten dudalako, nahi dut esan, lehiakortasun aldetik, emakume hori etzaizkigu, bueno, ba, grina horiek pizten, nahi dut esan, nik nire lana ondo nahi dut egin, baina ni ez nago lehiatzen nordan aurkezen lehonen agutadik, edo gimnasiako klasietan mutilek irabazi behar zuten. Niri berdin zitzaidan benetan irabazi edo ez, nahi zelako lehiakorra alde horretan. Ona nahi zu izan, baina agian lehiaketa baten, ez zaizu inporta horren beste, edo norberak ematen dion balio hori, edo ingurukuek ez dinotzue onena izan behar zara lehiaketa honetan. Bai, adibide oso nahi jarri dituzu, ze honek ez du matematikarekin nahi besteko zer ikusiik, ez? Baina ekonomian eta konportamenduan ekonomian ikusi dana da adibidez hartu neska, esperimentu kontrolatu bat, eh? Hau da, guk laboratorio ditugu, jendeak hartzen dugu eta gauzak eskatzen dizkiogu egiteko, ez da? Hartzen baituzu neska mutikoak eta zuk esan nahi dut egitea lan hau, eta ordainduko dizut, bueno, ekonomian inzentibatu egin behar ditugu denak, ez, inzentibuak argi gelditu behar dute, ba, ordainduko dizugu adibidez egiten duzunan arabera. Ba, hainbeste... Hain gara sinanimo de lucro gana, hamen... Ba, ekonomian ezin dugu publikatu ezaldin behar ditugula inzentibuak argi jartzen, orduan. Ba, hori ez, lan berdinagatik, zuk esaten bai ezun eskamutikoi, ba, ordainduko dizut egin dako lanagatik, hainbeste hobeto egin, ba, orduan takei ordainduko dizut, ikusi da, bueno, lanaren arabera, baina gauza batzuetan ez dagoela diferentziarik, baina lan berdin hartu, aldatu inzentiboak eta esan, ez, orain ez izudu ordainduko egiten duzun lanarekiko, lanaren arabera, baizik eta lehiaketa bat egingo dut. Hartuko ditut lau, elkartuko ditut, konparatuko ditut, eta honenari bakarrik ordainduko dut eta beste izero. Hori da lehiaketa bat, ez, garaile badaukagu eta galtzailea ditugu. Ba, lan berdinarekin ikusi da, neskak errendimendua mantendu egiten dutela batetik bestera, baina gizonezkoek haunditu egiten dutela lehiaketa danean. Orduan, diferentziarik ez genuen leku batetik, pasatzen gara diferentzia ditugun leku batean. Orduan, matematikaz aparte egia da, badagoela hor, bueno, badagoela aurkikuntza batzuk eta gauza interesante batzuk, lehiaketari bakarrik aurre egiteko garaian genero diferentzia argia. Baina gizonezkoek onena izateko nahi horretan hobeagoak dira. Bai. Orduan lortzen dute hobeak izatea. Bai. Horiek horrek gehiago motibatzen die, eta neska badirudi... Eta horrek lehiaketak irabazen dituzenak?
Hori beste galdera bada, baina bueno, beti jar, definitu dezakezu zuretzako bai. Zer dan onena, ez? Eta laboratorioak duen ona hori da, zuk diseinatzen dituzula, ba, hor, bai, bai. Definizio hau da onena. Karrera batean onena izaten da, lehenengo iristen dana. Ba, hori da, hori da. Baina futbol partido batean beti ez da onena bost gol sartu dituna, naiz eta arek irabaziko duen tira. Badauzka aldagarri... Eta etika kontu bat ere hor, ez? Hor dopin ere sartzen da, ez? Azkenean, claro. Onena izateko horre nabar baita ere hori ez dut eta zientifikoen dopina zein da kafea bai mire da bueno nik nabarren Nespresso oinarri hau jarrita nagoela suposatzen dut hemen zuek ikusi duzuela ikergai bat oinarri hau jarrita ez dakit nora iritsi nahi zuen edo zein izango dan urrengo pausue gai honi dagokionez guk lan hau adibidez matematikako lehiaketa hontan egin dugun lana egin nahi genuen pixka bat laboratorioan ikusi dan hori pasa laboratorietik kanpo, ez? Hau da, datuak hor daude, badaude errealitatean gertatzen dian lehiaketak, eta lehiaketa honek dituen berezitasun hauek interesetan zaizkigun, ez da nola lehiakortasuna handitzen zan faseatetik bestera, orduan nahi genuen pixka laboratoriotik kanpora, errealitatera, ez da, atera. Urrengo pausua azken finean gauza hauetan da ulertzea mekanismoa, hau da, kasu honetan batez ere ume txiki ez, bueno, ume ez aigean ean, ez da, mekanismoa nundi datorren, beak duten zerbait den, bueno, beak dutenare izan itxeke ikasia, baina izan itxeke baitare, ba, hori, lehiaketan selekzionatu izan baldin mazera bigarren faserako, ba, semeari esatea, hau da zure momentua, neska esatea, nahiko hain dezu. Nahiko egizu edo hartu lasai edo importantena, parte hartzea da importantena. Izan diteke gurasoen mekanismo, izan diteke irakasleen mekanismo, izan ditezke norberarena, hor kaja ilun badaukagu eta ez dakagu. Madrilen egindako, Madrilko lehiak eta horretan egindako esperimentua da, eta hortik jasotako datuak interesgarria izango litzateke beste horrenbeste Euskal Herrian egitea. Euskal Herrian egiten da. Eta zelatik guaztatzen? Udaberriko lehiaketa bigarren edizioa dalako. Eta Madridekoan 3.000 ikaslek parte hartzen baldin badute, Euskal Herriko datuak 400 ikasle dut. Edo ikasotan interesgarria izango litzateke bai, eta datua gordetzen ari gara. Gordetzen astea datuiek, hemengo ondorioak. Bai, herri osan egiten, hiru komunitatetan, bueno, tradizio gehiago dauka Madridean, orduan parte hartzaile gehiago daude, Euskal Herri noin dela bi edizio hasi izan, aurten bigarrena izan da, eta datua gordetzen ari gara. Hipotezia zein da, emaitza berdina lortuko direla? Bai. Normalean bai. Bai. Baina, bueno, hemen beste gauza batzuk ari gaitzeiten organizazioarekin, igual beste aldaketa txiki batzuk ikusteko ulertzeko beto diferentzia hauek, edo... Azkenean susmoa da, nolabait, azaldu duzunagatik, gizartearen garapenarekin lotuta ere badagoela divergentziaren tamaina hori, ez? Talka horren zabalera. Orduan, adibidez, Alemanian, Frantzian, Inglaterran, Kanadan begiratuko bagenu, eta bestalde, ez dakit, Afrika edo herri musulmanetan, zer nolako, ero ez da hori nazioarte mailan benetan aztertu gai hori? Bai, aztertu da. Hau da, Pisako, bueno, Pisan herrialde nahiko diferentea daude eta ikusi da, erlazio, bueno, ez dut esaten kausalidadea nik, baina korrelazio negatibo hori ikusi da, hau da, genero, indize horretan, orduan eta aurreago egon, ikusi da, diferentzia hori txikiagoa dela, orduan, aipatu dituzun gauza guzti hauek badute zer ikusia, baina hori esplikazio bakarra danik ez dakigu. Baina bai, gauza horrek zer ikusia... Eta segurenik orduan hemen Euskal Herrian, ero Espainia mailan hemendik eta 25 urtera, beste belaunaldi bat ondoren gauzak orekatuko direla, seguramente, bueno, orekatzeko... Murriztu bentsatuko direla hori argi dago. Azken 20 urteetan, azken 10 urteetan ere gauzak... Hobetzen doa, zentzu hortan, bai. Bueno, gero galdera da, zergatik ekonomilari galdera hauek interesaren zizkigun, ez? Hoi askotan, entzitzen de familia egin. Ezu kasetari ere bazara, ez da? Ez, ikasia, baina... Ah, bueno, vale. Eta... Eta ez dagoen egiten zaila da, baina, bai, zera zerberretan ez dira. Eta, bueno, azkenean, ekonomiai interesaren zizkigun, ekonomilari hau interesaren zizkigun, zen lan merkatuan ikusten ditugun emaitzak oso diferentea dira, emakumen lan merkatuko emaitzak eta gizonezkoen lan merkatu ekaitza ezzuk. Komentatzen zenitunak, ez bakarrikan soldata, maizik eta ze lan mailetara iristen dian. Zer bat direktibo dauden. Hori da, orduan, klaro, zea guzti hauek, diferentzi guzti hauek ulertzea lehenagotik, ba garrantzitsua da. Eta azken 10 urteetan egia da, adibidez, lehiakortasunari inguruan edo dauden diferentziak ere gauza horiek, hau da, konportamenduarekin gehiago zerikusia duten gauza hauek, pisu gehiago hartzen ari diela, ez.
Eta hortik doa pixka bat ekonomia. Oso interesgarria, eman diozun buelta hau, esan, gauza asko argitzera datorrelako egindako ikerketa hau, eta zentzu asko ematera, eman diguzun azkeneko esplikazio horrekin. Gugerre matea ematalera guztia lehian jartzen ditugu etxekoak eta erronka batekin. Nor jartzen lan lehian? Baina hau esan duzunan, nire hori gurea ikustela dintzen. Esan guretxo bat da, Enrique. Erronka jartzen digu goioleku honak, eta nire beti zezinaren moduan erronka hori argitzen aiotzen dut. Autobusean orduak eta orduak ite ditu. Dena dela, Nagorek esan dit, era, lehen kasetaritza aipatu duzu, badaudela azterketak baita kasetarien psikopatologiari buruz, baina hori beste egun baten aztertuko dugu. Ekarri azterketa, egin goizu, zuzentu gaizara, nire zuzentu gaizara. Kontatu erronka. Kristo nabatatzi izkitarek. Erronka, erronka. Ojo por ojo. Adi erronka, adi. Ojo, ojo. Erronka, adi, Enrique. Aurrekoan ez giltza eman zenuen. Gaur dut ezer esango, eh? Bai, mesedez. Ardia. Zuriak eta beltzak. Asmatu dut, ardiak. Eta bi lan egin behar dugu. Batetik, ardi zuritatik dozena bat beltzez margotuko bagenu, bien kopura berdina izango litzateke. Eta bestetik, ardi beltzetatik dozena batek koloreak galdu eta zuri bihurtuko balitz, zuriak beltzak baino bi aldiz gehiago izango lirateke. Jakin behar dena da, zenbat ardi zuri eta zenbat ardi beltz dauzkan hartzainak. Ekuazio sistema batekin, oso erreixe bazten den kontua da. Ekiz eta igrezoa. Nagoren ordainketa, irzentibuarekin bez, ordainduta bez. Horrek, autobusean egiteko dira bikainak. Hortzu, papeltzoa harkatza, ekiz, igreka, idatzi tatata, da gero komprobatu ondo atera. Baina loa galarazten bidate autobusa, bestasko loioa pindera da ni horrela. Baina oinarrezko pista bat, Enrique, neuretzat. Ardi kopurua, ekiz. Osea, zurien kopurua, ekiz. Igreka, beltzen kopurua. Eta listorbekoa, Enrique. Eta gero lotura horiek idatzi, eta despejatu. Hori guri esan da, hauten egiatzen. Gauzen eliminazio, hain dela irureunero, lareun urte ezagutzen diren gauzak dira. Gauz famatuak. Nagore hiri berri mila esker gurekin izateagatik, bene-benetan oso interesgarria izan da kontatu diguzuna, etorri berriz ere izango dira ikerketa berriak, Euskal Herrian datu gehiago izango ditugu, eta bene-benetan asko interesatu zaigu kontua, Enrique Zuazua zesanik ez, etorri lehen behilen plazarra bat ameti. Gainera sarriko ondago, ozera, malda igota. Malda igota, mentxo, ederki. Ederki, bueno, eskolara goaz gu, eskolak badu zerikusia handia hemen... Suspenditu egin duzua. Matematikan hortxe biliko gineteke. Baina gaur egizan festara goaz, Euskal Eskola Publikaren festaz hitz egin behar dugulako besteak beste, eta dagoeneko gure zein daude.